Guztiok sentitzen ditugu emozio anitzak egunero, une oro. Askotan, emozio hauek on edo txarrak bezala sailkatu dizkigute. Baina nola izango dira emozioak, onak ala txarrak? Emozio guztiak beharrezkoak ditugu. Haiek adierazten digute beharrak asetuak edo asegabe dauzkagun. Eta hoiei esker, har ditzakegu ase mantentzeko edo asearazteko erabakiak. Hala ere, ez zaizu askotan pasa, emozio bat sentitu eta asegabe dagoen beharra ez dakizula zein den? Urduri egotea eta ez jakitea zergatik, buruak esaten dizuna eta emozioek diotena ez doa zela eskutik. Edo seguru zaudela zerbaitegatik dala eta gero beste zerbait dala konturatzen zarela? Gaur, guztio ditugun beharren mundua murgilduko gara. Ea hauek ezagututa, errazago identifikatu eta ase ditzakegun. Edozein galdetu ezkero, ze behar ditugun oinarrizkoak bizitzeko. Ziurrenik aipatuko ditu gorputzaren behar batzuk. Osasuntsu elikatzea, aire garbia, ur garbia, atseden hartzea. Edo segurtasuna sentitzeko beharrarekin lotutakoren bat. Etxea adibidez. Baina agian, baten batek, ahaz ditzake beste hainbat. Ukitzea eta ukitua izateko beharra esaterako. Jolasteko beharra ere, garbi ikus dezakegu aurrengan. Beharrezkoa dute, garapenerako, norbera ezagutzeko, ingurukoekin harremanak izateko, mundua ulertzeko, aztertzeko. Baina ez aldugu adin guztietakook behar, barrearen eta plazerraren eskutik. Bizitzan aurrera goazela, komeni da noizean behin atzera begiratzea, eta lortu dugun guztia ikustea. Horri aitortza bat egin, eta ospakizun une horiek bizitzea eta konpartitzea. Baita bizitzan galdu duguna, edo galdu ditugunei begiratzea ere. Doluak zeharkatuz. Makinak bezala, egin kontsumitu, erritmo azkarrean beti aurrera nahi gaituzten honetan. Ez alditugu deno behar, erritmoa geldotu eta gure barnera begiratzeko uneak. Agian ez dugu zertan postura honetan lortu behar, baina denok behar dugu bakean egotea, oreka bilatzea, zentzua ikustea, isiltasunaz gozatzea, edo gure ideien, desioen, emozioen eta ekintzen arteko koherentzia bilatzea. Norbere beharrak aztertzen jarrita, nola ahaztu ni neu izateko beharra? Nire ametsak, baloreak, helburuak aukeratzeko eta hauen plangintza egiteko askatasun eta gaitasunerako beharra. Neu naizenarekiko zintzotasunez aritzea, eta baita zaurgarria naizela eta kontraesan agitu dela onartzea ere. Aurreko guztiak ez du esan nahi, guzti hau bakarka egin behar dugunik. Ez da nork bere beharrei bakarrik heldu behar dionik ere, besteenei irreparatu gabe. Elkarren beharra daukagu bizitzeko, eta bereziki osasuntsu bizitzeko. Horregatik, eta harremanak hitzak berak dioen bezala, hartu eta emanekoak direnez, hartu eta ematen dugunaren arteko oreka behar dugu, gure inguruko harreman sareetan. Murgildu gara apur bat beharren itsaso zabalean. Hemendik aurrerako erronka, hauei arreta eskaini eta asetzeko bideak topatzea izango da, bide lagun eta konplizeen eskutik. Gogoan izan beharrak, pertsonak bezalaxe, elkarri lotuak doazela eta elkarri elikatzen dutela.